Aurrekoan naturbidean ibili ginen Maitena eta Aitorrekin batera, eta ni bueltatu nahi nuen. Nire haragitan ez teknika guzti horiek frogatzeko. Beraz, hemen nago, osteopatia, nire haragitan frogatzeko prest. Guazen! Bai, aurrera! Eskerrik, hombre! Aixo, espaldiko! Hemen txe, ja, ez, agendatu berriz, hori da. Etorri naiz, ez dakit prest horrela edo... Ba, egingo dugun tratamenduarekin, kendu itzazu zapatak eta jertxeare, bai. Bale, eta Maitena ez dago, zer? Gero etorriko da, perfecto. nik egingo dizut ratutxo bat, eta gero etorriko da, bera. Perfecto. Dugu hau... Venga, nahi duzun tokian. Vale. Nahi du guztia frogatu, teknika guztia... Bueno, ez dakit guztiak egingo ditugu, baina batzuk bai, eta seguraski zuretzat onura ekartzen dizutela. Eta galtzerdiak ere igual Aitor, Bai, kenduko ditugu, bai, hori da. Azkenean, zoruaren erlazioa hobea izateko. Vale, lehen da bizi, pelbisaren arteko mugimenduak froga batzuk egingo ditugu. Eta horretarako buelta ematea beharra daukat. Gerturatu pixka bat zure doinak, beraien artean, hori da? Beraien artean. Zauden bezala, bale? Eta esaten ditzudanean, jeitsiko zara pizkat bera, bale? Orain, ni honekin begiratuko dut nola dagoen zure aldaka, bale? Orduan, jeitsi, pizkat gehiago, bale? Eta gora, oso ongi ikusita, bale? Orain ikusten ari duana da, aldaketan edo pelbisean jartzen ditut eskuak, eta zu jeisterakoan batek mugimendua egiten du, eta besteak ez. Eta orduan hori ikusten dut non dagoen tentsioa, bale? Zaude informazio bila, ez? Informazio bila, hori da. Orduan, urrengoan jarriko zara ere. Hemen, xerika? Bai, mesedez. Beste ariketa informazio bat eman duzut, bale? Eta berdina egingo dugu, bale? Aldaken kontua, ni bera? Gauza bat, besarkada eman behar duzuzu. Bale. Eta honein berriz ere, jeitsi. Oso ongi gora, ikusita. Perfecto. Bale? Ikusi dugunez, aldaka hontan mobilitate falta dagoela, hor landuko dugu pixka bat. Oso, nire eskuineko aldakan mobilitate falta? Mobilitate faltan dago, bale? Horrek ematen digu tentsio diagnostiko hau, bale? Orduan, saiatuko gara erlazio hori hobetzen, eta gero, ikusten duzunez, pelbisa dauka erlazioa zorutikan eta goitikan, gravitatearekin, eta erdian dagoenez, hobekuntza. Naiz gora, naiz bera emango digu. Bale. Jarri mesedez kaminan, hementxe jarri dugu. Eta hori normala da, nire mobilitate falta hori? Bueno, txikia da, baina lagunduko digu beste gorputz eta pelbisaren erlazioa duten elementuekin onura izatea. Bale. Normala da, jendea gehienetan izanen du. Nik begiratzen badiot, denbora pasat, ohikoa da, baina hobe da ez izatea. Claro, noski. Bale. Beste frogatxo bat. Bale. Utsi hori da, oinak lasai. Bale, eta ikusten duzunez, bat gehiago doa, bestea bai. Bale. Beno, hasiko gara tratamenduarekin. Eta hori da ere berdina, ez? Justo da eskuinekoa ez di joana... Hori da. Ikus dezatun, jisten duda hau. Gora doa, kostatzen zaio, baina badoa, badakizu gauzak lasaitasunarekin hartu behar ditu. Ni lasai etornez, denbora bat Aitor. Hau jakinda, eta hemen muskulo soasa dagoela jakinda, lehen da biziko gauza egingo duguna da, soasa askatu, edo lasaitu, erlasatu. Orduan, nik ikutzen dizut zilborra eta iriakoa, eta beraren artean ni badakit hor dagoela. Hori bai, behar dut zure laguntza. Kontrakzio bat soasarekin egitea. Orduan, altxatu pixka bat, hola, zuzen izan, altxatu pixka bat, eta jeitsi berriz ere, horrela ni nabaritzen dut soasaren kontrakzioa, igo pixka bat gehiago, eta jeitsi, hori da. Orain lasaitu eta nik soasaren tratamendua egingo dizut. Jakin ezagun, hor digestio aparatua dagoela, orduan beraren artean sartu behar gara, zeren soasa
Bek aldean dago? Bai, barrualdean, bale? Bizkarrezurretik, hanketara etortzen den muskuloa da. Bada bakarrik, muskulo bakarra goiko partea eta hankak erlazionatzen dituen. Bale. Osa, printzipio, ez du egin duzu modu batean nire diagnostikoa edo ez, behar dudala mugikortasun gehiago alde honetan, aldakaren alde honetan, eta hori hobetzeko ari zara teknika guzti hauek egiten. Hori da, lehen da bizi, muskuloaren lasaitasuna edo, lasaitasuna ematea, eta gero beste teknika batzuk, baino bai, hori guztia ikusita, zure pelbisean pixka bat mobilitate falta dagoela, bale? Bale. Orduan, teknika hauekin, horrela, oraindik ikusi duzu aldaketa bat egin dugula, zure hankan, lehendabizi luzatu dugula, soasa luzatua zegoela, eta orain pixka bat erlasatuagoa izateko, zure belauna dolestu dut. Bale. Hola egiten da. Lasaitu ezazu pixka bat hanka, saiatu lasaitzen, eta nik mugimendu hauekin, gutxinaka, zakin nabaritzen duzun pixka bat hor, zer ikutzen ari duela. Ni nabaitzen dut hor presioa, bai. Ez dakit zehazki zer den, baina... Hor soasa daukagu, bale? Hori da. Kara, batzutan falta zaigu ezagutza, ez? Gure gorputzaren ezagutza. Bakoitzak ezagutza dauka, bere arloan, ez da? Hori da, bai. Gu hemen, nik, konfidatza izan behar duzu nigan, ez, zeren bestela, non gelditzen da, ez? Terapeuta eta pazientearen artean konfidatza egon behar da. Ja, bai. Noski hori ematen dela, izaten duzunean, hobekuntzak, ez da? Claro, noski. Bale, soasa landu dugu pixka bat, askatuko dizut pixka bat ere orain pelbiseko tentsioak, olaxe, suabe, eta orain lan estruktural txikia egingo dugu, bale? Dakidanez hor pelbisa mobilitate falta dagoela, orain begiratuko dut ea zin dagoen aurreratuagoa, bale? Eta normale da zu eskuina zara, ez da? Bai. Normala da, gainera, eskuin hanka pixka bat aurreratuagoa izatea. Orduan, ikusi dut eskuina pixka bat aurrerago dagoela, eta egingo dugu tratamendu txikitsua ezurraren, pelbisaren ezurrean, bale? Ados. Orduan, jarriko didazu, hanka hau honen gainean. Horrela. Hori da. Jarriko didazu, eskuak, hola, ondartzan zauden... Perfecto. Bezala. Ai, ojalá ondartzan. Egongo gara hori. Egongo gara, noski bai. Etziko diazu mugendu txiki bat egiten, bale? Holaxe, hartu zure burua, zutzi, hori da. Hartu zure burua, eta hori. Bale, orain, eskatuko dizut arnasa hartzea, eta bota zure. Venga, berriz ere, eta bota zure. Bale, oso ongi, hola. Lagundu naiz ezurra hartzen, eta pixka bat bere mobilitate falta, blokeoa aurrean daukanez, atzera botatzen. Bale. Orduan, pelbisa zer dauka aurretikan? Pubisa. Orduan ere, tratatuko dugu. Teknika erraz batekin eta ikusgarriarekin. Jarri eskuak hemen, zabelean, dolestu mesedez belaunak. Horrela? Horrela. Eta elkartuko dituzu. Orain, esaten dizudanean, egingo duzu indarra kanporantza, bale? Nik hau sostenu bezala izango dut, bale? Venga, egin indarra biankekin, eman, bale. Lasatu, eta zuri ez dizut mine ematen? Ez. Eman, eskerrakarekin pixka gehi, hori da, venga. Eta beste bat, azkenekoa, listo, bale. Eta, orain, hanka korrela izan da, barrurantza egingo dugu, kontuz, agian min edo sentsazioa bat aurkitzen duzu pubisan, baina ona da hori. Bale. Barrura. Egin gor. Ostra! Egin? Hemeneko muerdian, zer raroa. Jakin, pubisa horretikan artikulazioa bat dela. Eta gu ibiltzerakoan bat aurrera eta bat atzera doala. Orduan, hori blokeatua baldin badago, gorputzaren blokeoa eta beste leku batzuetara transmititu egiten du. Orduan, egin duguna da, pelbisa lehendabizi iliakoarekin landu. Pixka bat atzera bota. Lehendabizikoa soasa askatu. Pelbisa landu eta hurrengo ezurra pubisa da.
hezur berdinak dira, soldatuak daude, baina, hori da. Azkeneko zer egingo dugu, pelbisean, sakroa landu. Sakroa bada, itxura balako duen hezurra, planoa, eta goitikan bizkarrezurra dauka, eta betikan, jarri buruz dela. Venga. Ziko dizut hau. Vale. Eta, atera hemen burua. Vale. A ber, mikroa. Jarriko dut hemen, bana, Aitor? Bai, jarri nahi duzun lokuan. Bai, ongi zaude hola? Edo horrela jarriko dut. Bai, lasai, eroso zaude? Bai. Bale, mugimendu batzuk emango dizkizut, arlasatu hanka. Hori da. Horain lantzen egiten dudana, bada, sakroaren eje desberdinetan landu, bale? Eskua jartzen dizut eta sakroak mugimendu eje ezberdinak ditu, ardatz ezberdinak ditu. Eta horrela, zure hanketako mugimenduarekin, ardatz goien menpe edo erlazio bekuntza saiatzen egitea. Bale, algo batera, bestera. Bale. Garriko dugu hemen. Vale. Eta orain sakroa. Aurrera botako dugu edo gutxien saiatuko gara arnazketa batekin egiten, bale? Vale. Zango dizut hartzea arnaza, hartu mesedez, eta gautik suabe bota. Hori da, beste behin, bota suabe, eta beste behin. Ongo litzake hau, sakroa eta pelbisa. Prest, bai, baina beste gauzatxo bat egingo dizut, bale? Beste gauzatxo bat egingo dizut, eta hemen goiko vertebrak erlazio handia daukate, bizkarrezurra bagatizu bat denez, sakroarekin. Orduan, begiratuko dizut ea nola dagoen, bale? Beraren mugimendua nola dagoen, albo batera eta bestera, bale? Honera, pixka bat falta dauka, bale? Hor pixkat mina ematen dit. Bai, ezta? Bai. Eta hemen ez. Horrez. Bale? Saiatuko gara askatzen, bale? Bale. Jarri ezazu burua eskerretara. Ezkerreko aldera? Hori da. Bale. Hartuko dut mikro hemen. Bai. Utsi besoak hemen. Eta, orain utziko jazu lasai, askatuko dizut, bale? Bale. Lasai, burua lasai. Hortxe dago. Bale, haber burua beste albora. Mina daukazu, mina mandizu pizka bat? Pizkatxo bat bai, ez asko. Bale. Bale, aski da, horrela ongi dago. Bale. Jarriko gara buruz gora, bale? Venga, guazen. Zakit nola goaz denboraz, baina... A ber, maitena sartu da. nola guazen boraz. Bai, ongi, 5 minututxo gehiago. Azkeneko... Bai, hauza egingo dizut, bale? Aterako naiz, damos. Tope. Berritua. Berritua. Bakarrik gauza txikitsuak egin dugu, baina efektu handia izango dute. Orain egingo dugun gauza izango du eralegina linfan. Linfa zer da? Linfa bada zirkuito bat gure gorputzean dagoena eta egiten duena da immunologia buruz hobekuntzak eman edo laguntza eman eta gure gorputzaren garbiketaz egiten duena, bale? Orduan, ganglio linfatikoak badira gorputzean eta haietan landuko ditut edo estimulazioa egingo dut. Hemen da bizokoak hemen daude. Mugimendu txikiak dira. Ganglio linfatikoak diozu. Bai, ganglio linfatikoak hor almazenatzen dute hori, linfa, likido linfatikoa. Eta horrek immunologiari eta katarroak izizateko edo... Perfecto, zari naiz nik uste katarro hartzen. Mutuko dizut. Hori bai, esango dizut gero ur desente hartu behar duzula, bale?
zeren eta garbiketa gorputzak egiten duenean, botatzen dugu ur asko eta... Pixarekin edo? Pixarekin, hori da, zeren eta linfak egiten duena da zainetara joan, eta hortik bihotzera, eta bihotzetik giltzurrunetara, eta gero, kanpora. Bale. Bale, lehen da biziko puntua, daukagu, pixkat, bero egiten du hemen, ez da? Karo, zu izan ez mugitzen, ni ongi nago, temperatura perfektuan, ondartzan bezala. Lehen esan duzunen, hori lehenen hau puntua, bale? Jakin dezagun, ezkerreko partea, linfaren ezkerreko partea, 175 gorputza kontrolatzen duena. Eskuineko partea bakarrik besoa garbitzen du, eta ezkerreko partea beste guztia. Beste guztia hemendik, eta hemendik bi hankak, eta bai. Kurioso da, baina anatomia da, bakarrik, bale? Ez dago oso orekatua orduan. Bueno, oreka beste motuan bilatuko du, baina badakizu bihotza pixka bat albo batera dagoela, birikak eskuinean hiru direla eta ezkerrean bi, bale? Birikak? Bai, birikak badira bi, baina lobulo ezberdinak dituzte, bale? Hala. Eskuineko alboan hiru dira, eta bihotzarengatik ezkerreko alboan bi lobulo dira. Orduan ezberdintasunak daude, baina orekatzen da gorputza era. Anatomia ikasiko dugu zurekin ere, Aitor. Orain, esango dizut, hartu ezazu arnaz, hori da, fuerte, mantendu hor. Mantendu. Bai, begira, hartu arnaza, mantendu, eta tera pixka da sarra. Eta nahi pixka da zapustuko dut hemen, bota arnaza gotikan. Hori da, berriz ere, atera zabela, mantendu, bota izea, eta azkenekoa. Bota. Vale. Hori da, lehenik alboa, eta orain, albo ezkerrera jongo gara. Hemen beste ganglio batzuk daude. Pixka bat mugimendua bilakatuko dut. Hori da. Osa, bilatzen duzu orain ganglioen mugimendua? Ez, ematen diot nire mugimendua, bale? Zeren, egiten duguna da, pixkat garbiketa goitik bera egitea, bale? Orduan, hemen goian daudenak, lehenengo zainetara konektatua daude. Orduan, garbiketa egiten dugu hortikan, ganglio horiek, gero beste tutu batzuk daude onuntza, bale? Beste ganglio tronko bat dagoela, hemen aldaketan beste bat dago, eta horrela, joten gara, parteka garbitzen. Mailakatzen edo, hori da. Beno, suave. Hemen egin dezaket mugimenduarekin edo baizik eta jarri bakarrik eskua eta utzi eramaten azala, baina, beno. Dolestu pixka belauna, hemen beste ganglio batzuk daudela eta... Belaunean? Belaunean, atzekaldean. Bale. Hueko popliteo ditzen dena, eta horatzean badaude beste ganglio batzuk. Eta suabe eginda, bakarrik estimulazioa bilatu dezakegu. Bale. Ogoratu, gaur gure edan. Bai. Apuntatuko dut. Bai. Ni normalean ur asko gematen dut, baina gehiago egan barko dut. Eta azkeniko gauza, honekin goituko dugu gorputz osoa, bale? Ikusten duzu, nola... Hankak mugutzen dizut, eta burbuan mugutzen da. Bai. Horrela ikusten dugu, erlazio erreza, gorputzaren erlazio erreza. Bale. Drenaje linfatiko gorputz osoarena egin da. Azkenengo gauza, lumbareak askatuko dizut, suabe, eta horretarako onuntza jarri gaztara. Bale, zuri begira. Niri begira. Profilan. Profilan, edo albo bat. Albo bat, Hau ez. Hemen jarriko. Pizka bat gerturatu gehiago. Hau da. Hemen txe, eta dorestuko dugu hanka hau. Eta utziko bidazu, eso jarri saietzetan, mesedez. Nabarituko dut hemen azkenengo vertebrak, lumbaretako azkenengo vertebrak, utzi nire muguten. Bale. Paziente hona zarari. Konfiantza dut zuan, Aitor. Bale,
Itxe, orain hartu arnasa, pixka bat. Eta buelta. Vale. Pixka bat atzerago jarri, mesedez. Horixe. Berriz ere, suabe dugu zitu, bale? Hartu arnasa. Eta... Vale. Zozen entzun da, ez? Bai. Beste albora eta maituko dugu. Venga, ba. Vale? A tope! Jarri hemen eskua. Utsi bizka bat. Berriz ere, eta nik mugituko zaitut, bale? Vale. Zen sentitu behar dut nola tentsioa. Vale, hortxe. Olestu hemen, eta berriz ere. Hartu arnasa. Eta nahi duzunean bota. Vale, listo. Jarri buru fora. Listo! Eta tratamendua amaitu. Vale, mugitu dira gauzak, ez? Gauza asko, bai. Train dator Maitena. Orain dator Maitena, Ene. dituko dut? Venga, bai, igual Bai? deitu Aitor, ez? Ni Zer hemen deitua? geratuko naiz, igual igotzen banaiz. Vale. Ez, izango Vale. zora bio edo zer. Vale, ikusiko gara, ez? Itxaron hemen momentu utxo bat, eta orain dator, Primera, vale? Aitor jauna, Venga. mila esker. Egunon, Hemen utzi naute Maitena, zer moduz? gogotxu zaude, Ni ez zara bai. mugitu ere egin. Ez, por si acaso, igual zorabiatzen nintzen edo... Oso Orduan, ondo, bai. oso ondo. Kontaidazu, baduzu minen bat edo zerretatu zaizu azken aldian. Hombre, orain, azken aldi honetan nago pixkat belaunarekin resonantzia baten esperoan. Bale, Egon nintzen aspaldi eta ezakite zehazki zer izan dezakedan edo zer izan daiteken. Ekografietan ez agertzen, radiografietan ez agertzen, orduan ezakit. ba, aprobetxatu dezagun, Bai. ikusi dezagun zer dagoen, ados? Bai. Bale, Zure eskuetan. esplorazioa egiten hasiko gara, Bale. hemen kranioan hasiko gara, pentsatu behar dugu kraniora iristen direla gorputz osoko fasziak. Ados, orduan niri kranioak informazio handia ematen dit. Bultzatzen nau, gorputzak tratamendua behar duen zonaldera. Ados? Orduan hartzen dut basetikan, eta baita ere hemen goraldetikan. Vale? Eta ikusten dut, zuk esan bezala, badagola zeo zer ezkerraldean. Orduan esploratzen joanen gara. Bale. Eskuak hemen jarriko ditut. Beraxeago ere. Nola zabiltzazken aldian urduri xamar? Bai, bueno, ni pertsona urduria naiz berez. Baina bai, azken aldian, baditu zenbait gauza hor. Estres gehiago lanean, akaso? Bai, izan daiteke. Grabazioekin eta beti gaude pixkat topera. Bale, orduan joaten gara esploratzen gorputza, eta gorputzak esanen digu ze atalek behar duen tratamendua kasu honetan, ados? Orain ja, belaunalderuntz goaz. Bale. Eta hemen ikusten dugu, botatzen gaituela belauneko barruko aldera. Bale, horri izan pentsatu behar dugu ligamentoan edo baita meniskoan ere, ados? Hor baduzu torsio moduko bat, bihurdura bat. Saiatuko gara, bihurdura hori laskatzen. Bale. Bale? Orduan, osteopatia, zergaitik diogu osteopatia? Ze osteopatak hezurrak erabiltzen ditu palanka moduan. Bale. Kasu honetan hartuko dut iztarrean daukagun hezurra, femurra, eta gero hankan dugun hezurra edo tibia. Bale. Bale? Eta hezur horiek palanka moduan hartuz, tratatuko duguna da, belauneko ehun biguinak, bai ligamento edo bai meniskoak. Leheno esan dugun bezala, teknika hauek ez dira bat ere ikusgarriak. Kanpotikan edo kamaran ikusten duten paziente horiek, pertsona horiek ez dute ez handirik ikusiko, baina ni terapeuta bezala saiatzen naiz pazientearen ehunekin konektatzen, aktibatzen, eta horrela gorputzak bere sendatze propioa edo barne sendatze hori egiten joanen da. Ni egia da, zerbait sentitzen ari naizela, baina ez nuke jakingo nola azaldu. Baina mugimendu, barneko mugimendu bat bezala. Hori da.
paziente bakoitzak bere erara azaltzen du. Batzuek badiote... Itxasoaren olatuak bezala edo. Bai, paziente batzuk hola diote, beste batzuk esaten dute hori, sentitzen dutela belauna mugituko balitz bezala. Espresio desberdinak erabiltzen dituzue. Eta hemen pazientzia handia behar da, zintzara ez gehiegi nahiean egon, ze bestela egiten duzuna da teknika blokeatu eta ezin zara gehiegi erlaxatu. Intentzio bat behar dugu, baina hor erabiltzen da asko taoismoko filosofia, ez? Aktua sin aktuar, bale? Orduan egiten duguna da hori, ez? Gorputzaren erritmoa errespetatu, baina guk hor presente egon behar gara teknika gertatu dadin. Bale. Interesgarria. Oso ezberdina baita ere, ez? Bai, eta gero polita izanen da zure kasuan, ze resonantzia jasotzen dugunean benetan kontrastatu dezakegu zer gertatzen ari den egun horietan, eta ikus dezakegu nola bat eta bestea ez diren kontrakoak, baizik eta komplementarioak. Nik orain resonantzia egin baino lehenago aurreratu dezaket lana eta zure sintomatologia murriztu dezakegu, eta gero resonantzia hori erabiliko dugu konfirmazio bezala eta bermatuko digu zuri lasaitasuna emango dizu jakin diagnostiko bat izanen duzulako, eta nire lanketan bidea erreztuko dit. Azkenean helburua beti ere izan behar da pazientearen ongizatea, sintomatologia murriztea eta bere egunerokotasunean paziente hori hobeto egotea. Eta gu terapeuta bezala egokitu behar paziente horren beharretara. Karo, bai, primeran. Zuentzako ere, ez baldin moduzu ere zerbait grafikoa edo, igual ez resonantzia baten igual agertu daiteken zerbait, igual zailagoa da aurkitzen edo, ez dakit, iturria edo nola esan. Bai, izan daiteke, bestalde ere, niri galdetzen badidazu, resonantziak asko balio du ekonomikoki, ez dakit 350 euro edo ez dakit balio duten, eta ez dakit beti ere beharrezkoak diren. Nire ikuspuntua dela eta gustatuko litzaidake akaso batzutan diru hori prebentzioan gastatuko bagenu, iruditzen zait askotan ekidingo genituela hori ez, gaixotasun asko. Baina orain, sistema dagoen bezala, asko erabiltzen dugu resonantzietan, eskanerretan, ez dut esaten gaizki dagoenik, baina iruditzen zait bai, prebentzio lana handiagoa egingo bagenula, kaso pazienteak hobeto tratatuta egongo litzatekeela. Bai, egia da igual ez gure kulturan edo egiten duguna da hori sintomak nolabait paliatu edo, sendatu edo, horretara goaz ez prebentziora, prebentzioa ez dugu asko kontuan hartzen, ez? Bai, gure edukazioa gaixotasunean oinarrituta egon da, gure pentsatzeko modua halakoa da beraz, ondorio bezala, eta orain horri buelta ematea, bere buelta emateak zailtasuna du. Baina, akaso etorkizunean egin beharreko erronka hori izan beharko litzateke, osasunean daukagun gastu hori, ez gutxitu, baizik eta akaso gastu hobeago bat ematea, kobertura hobeago bat pazienteek izan dezaten. Orain mugimendua sentitzen ari dut gorputz osotik. Bai, nik egiten dudana da belaunan zentratzen naiz, baina gero gorputzak erabakiko du zuk tensioa non duzun. Nik hori ez dut kontrolatzen, baina zure gorputzak jakindura duenez, tensioa beste zonalde batetan badu, tensio hori ere gutxitzen joanen da. Eta hor dago, akaso, lehen aipatutako nerviosistemaren kontzeptu hori, ez? Nerviosistema gutxitu egiten da, lasaitu egiten da tratamendu osteopatikoarekin, eta gaur egun beharrezko gauza da, ze azkenean denak, gehiago edo gutxiago estres kronikoarekin bizi gara, gure nerviosistemak oso estimulatuak daude, eta hortikan gaixotasun handiak datoz.
Eta osteopatiarekin hori orekatu eta erregulatzerik badugu, ongi etorria izan dadila. Eta adibidez, osteopatiare erabiltzen da zerbait hautsi eta ebakuntza baten ostean prozesu horretan zaudenean, nahiz eta igual prebentziorako enfokatuagoa dagoen, gero ebakuntza bat izan eta gero ere erabiltzen da osteopatia. Ebakuntzak eta gero osteopatiak badu oso rol garrantzitsua eta gehien bat izaten da ehun zikatriza egin den zonalde hori lantzea. Azkenean hor aderentzia asko sortzen dira, normalean ez diogu garrantzi handirik ematen, adibidez zesaria bat egiten denean, ez? Aurra ongi jaio da, ama ere errekuperatzen doa, baina ez gara ohartzen hortikan 10 urtetara pertsona horrek izan ditzakela lumbalgia kronikoak. Gaztea denean ez dago arazorik, baina gero ehunak sartzen doazen denean, adibidez menopausiara iristen garenean, estrogeno maila jaitsi denean, ehunak ez dira hain elastikoak. Eta hori tiratzen hasiko da lumbarretatik, ze azkenean gertukotasun handia dago. Orduan hori ez ditugu lumbarrak tratatu behar bakarrik. Akaso, lehenbizi egin behar duguna da tejido zikatrizal hori landu, eta gero lumbarra landuko ditugu. Eta horrela, seguruenik ere, lumbalgia kroniko horiek bukatu egin direla. Horregatik, lehen aipatutako pazientea kontestuan ulertu beharreko printzipio horrek hartzen du hemen ardatza edo garrantzia. Interesgarria, ni hemen, igual. Ezakit, ez naiz gehiagi erlasetu behar, ez? Baina, nago pixka bat, hola, lokartzeko gogoekin. Bueno, Maitena, normala da? Bai, lasaitzen zara, erlajatu egiten zara, zure sistema parasimpatikoa aktibatu egiten da, erlaxazioarena, ze hori da benetan behar duguna ehunak sendatu daitezen. Gure egunerokotasunean gaude korrika, presaka, eta horrez da ezer ere sendatuko alderantziz, gaixotasunetuz joanen gara. Hemen, lasaitasunean, etzanda, norbaitek baita ere ukimena, ez? Hor azpimarratu behar gara, azpimarratu behar da. Ez gaude hain ohituta bata bestei ukitzen ukitze hortara eta benetan atseduna da, benetan konektatu egiten gaitu gure barrenarekin. Primeran, gauza da beste sekziotxo bat ere daukagula egiteko. Venga ba! Zeske, galdera batzuk jaso ditugu, aurreko programa egin eta gero, ikuslegoaren aldetik, orduan, hemen gaudela argitu beharko ditugu. Aitorrekin batera, igual biak elkarrekin edo. Venga, Aitor deituko dut eta hasiko gara? Venga, hori da, ni geratuko naiz hemen, pixkar lasaituta eta orain guazen txokoa prestatzera. Oso ondo, Aitor deitzera ba. Mila eski ere, Maitena. Agur, agur, agur. Ados bikote, ja bukatzea gaude aholkularitza sekzioan eta aurrekoan teoria landu genuenean zenbait galdera jaso genituen ikuslegoen partetik. Eta nik galdetuko dizkizuek. Ongi? Oso ongi. Venga, pues lehenengoa da. Osteopatia bakarrik hezurrak lantzen alditu. Ez hori osteopatia mugatzea izango litzateke, paziente asko bai galdetu egiten digutela, zati osteo izena azkenean latineko hueso hortatik dator, erderako hueso hortatik, baina ez, ehun biguinak ere tratatu egiten ditugu eta organoak ere. Nondik dator orduan izena? Guk bai osteopata bezala hezurrak palankatzat hartzen ditugula, lehen egindako tratamenduan adibidez, esku bat belaunaren gainean jartzen dugu eta bestea belaunaren azpian. Eta hor gure eskuak erabiliko ditugu, hor dagoen meniskoa edo ligamentu horri espazio gehiago emateko. Orduan hori izango litzateke gure azalpena. Palanka bezala erabiltzen dituzue, baina beste gauzak ere aztertzen dituzue. Halaxe da bai. Bigarrena. Begira, ez dut oso ongi ulertu zer den pertsona osotasunean lantzearen kontua. Azaldu alduzue? Bai, saia da, hola ikustea, baina egingo dut analogia bat publikoak ikustezan errezago eta
dut ulergarriagoa dela, ez. Zu adibidez, pertsona bezala, lokal batean zaude, eta ikusten duzu urputzu bat edo urtsarko bat, eta ikusten duzu, hor arazo bat dagoela, ezta, eta garbitzen duzu. Baina, hurrengo egunean bueltatzen zara, eta berriz ere urtsarkoa edo urputzua hor dago. Baina hortik, gora begiratzen duzu, sabaiera, ezta, eta hor ikusten duzu urtantak erortzen direla. Hori zuzentzen duzu, eta agian urte bat pasa eta, ez da ezer gertatzen, baina urtean berriz ere, eta orduan bilatzen duzu horren arazoa, zer gertatzen da hor, urtantak erortzeko. Hori gorputzera eraman da, ikus dezakegu, nola jende asko gure kontsultetara etortzen dela, eta izanen du belaunetako, orkatietako arazoak edo aldaketetako arazoak, eta ez da bakarrik tratatzen belauna, baizik eta gorago ikusten dugu zer ekartzen duen arazo hori, ez da. Eta hortik aurrera, hobekuntza hobeagoak. Ulertua, oso ondi, adibideekin eta analogiekin, ez? Claro, hobetu ulertzen dugu. Primeran, hirugarrena. Erabiltzen duzu zeo zer teknika manualetatik kanpo? Bai. Egiten dugu, Aitor eta biok gaude oraintxe bertan proiektu baten barruan, Immunotek deitzen den proiektu baten barruan. Zeo hartu ginen, eskuak oso baliogarriak direla, baina batzutan arazoa zelula barruan dagoenean, gu hortara gehienetan ez gara iristen. Eta orain produktu berri batzuekin lanean gaude, Immunokal deitzen da produktua. Erantzun oso onak izan ditu, arnasketa arazoak duten pertsonekin edo digestio aparatuaren arazoak duten pertsonekin, eta hortan datza pixka bat guri laguntzea eta haiei laguntzea eta guztion onura bat izatea, ezta? Azkenean gizarte mailan gaixotasun handia dago eta kaso gure ametsa izango litzateke gaixotasun horiek gutxitzen joatea, eta gizarte moduan gure bizi kalitatea hobetzea, baina beti ere modu natural batean, produktu naturalekin. Hori da gure erronka eta hori ere zabaltzea kaso gure erronka berria. Hori da. Primeran bikote, plazer hutsa izan da, mila esker guztiagatik. Moltatuko naiz igual beste egunen batean ere, frogatzeko pack kompleto egiten den hori. Eta mila esker eta ongi izan. Ongi da, agur. Eskerrik asko etortzagatik. Agur. Hau izan da guztia, ikasi dugu zer den osteopatia eta zeintzuk diren bere onurak. Eta nire haragitan frogatu dut, eta bueltatuko naizela, ziur nago, hori argi daukat. Beraz, gonbidatzen zaituztet frogatzera eta ikustera benetan zertan datzan. Mila esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.